Santiagotik bi pausota hementxe Andeetan, Los Andes izeneko herritik oso gertu, hementxe dago Santa Teresaren monasterio bat edo santuario bat hobeki esan da. Andeetako Santa Teresan santuarioa hain zuzen ere bertakoa, Txileko neskato bat, 1900 urtean jaiotagoa, eta 14 urte zitula monja sartu zen karmeldarra. Oso neska humila, ona, bere idatzie galako xalotasun bat bezala ateatzen due, eta hil zen tifusak hartuta 1920 urtean, 19 urte zitula. Gero Juan Pablo Bigarrenak Txilera egin zuen bisitaldian, beatifikatu zuen, eta gero Erroman kanonizatu. Eta hoxe dugu hemen Txileko santa oso ezagun bat. San Alberto Hurtadorekin batera, hoxe dira hemengo santuk. Eta hemendik ikusten da Akonkagua, Andeetago mendirik altuna. Oain hortxe ikus daitekean atzean, baino odei tarten. Hoxe da Akonkagua, kasik 7000 metro eta aiatzen den Andeetako altuna, eta Himalaia eta horiek alde batera utzita munduko handienetako bat dugu. Txau! Todo Chile se viste de sol, mientras baja de los Andes tu sonrisa, inundando ciudades y campos con tu azul mensaje de paz y de amor, porque sabes amar y reír, apreciando lo sencillo de la vida. Ven y entréganos tu fuego santo, para que tu pueblo llegue a ser feliz. Teresita de los Andes, Carmelita del consuelo, de la mano de María seguiremos tu camino que nos lleva hacia Jesús. Teresita de los Andes, Carmelita del consuelo, danos toda tu alegría, muéstranos tu amor al Padre. De Dios, vas tejiendo la esperanza de esta tierra, dibujando en el cielo una estrella que ha de brillar siempre en nuestro corazón. Todo Chile se viste de sol, mientras baja de los Andes tu sonrisa, inundando ciudades y campos con tu azul mensaje de paz. Andetan hemengo paisaiak ja altura hundi xamarrean gaude, eta vegetaziorik gabeko paisaiak eta ikusten ditugu hemen Andetakoak. Hementxe gaude, hauxe da Inkaren la laguna del Inka, Inkaren aintzira. Hauxe da hain zuzen ere Argentina eta Txileren arteko muga. Hementxe dago Paso Libertadores, Kristo Salbatzailearen pasoa, eta hauxe dugu muga oraindik Txilen, baina mugan leku zoragarria Andeen erdian.
Eta Txile eta Argentinen arteko mugontatik despeditzen zaituztegu. Aio, izan ongi.